Joan. Alkandora, hau guziz aflamenkatua da. Bai. Era bat, horrekin ja martxan jartzen Bueno, osagaiak. Osagaiak, hemen dago txekor azpizuna. Hau dokeu, txekoraren parte bada, parte preziatuena. Bideoan ikusi dugu nun dagoen. Hori, txuletaren azpian. Hori. Gero, foa, eta gero lagungarri bezala, sagarrak, ontxoak gure ontxoak prestatuta ukitzen ditugunak oliotan, gero oporto ardoa, eta gurin pixka bat, sagarrak eta, bueno. Eta beste ardoa da ez berdina? Biak dira oporto ardoak. Eta gero hemen daukeu baita, haragi salda. Bueno, lehenengo, Bai. Egin behar duna da, sagarrak zuritu. Sagarrak zuritu. Eta sagarrak puska txikitan gurin pixka batekin, zartagi batean ipiniko ditugu. Bale, hau askotan irakurri nik. Foa ondo dijoala sagarrarekin, ez da? Sagarrarekin... Hori zaga, frantxez jatorri hauka platerrarek? Bai. Frantzirik gibela nola jaten dan, norbaitek erakutsi balima digu egizan. Frantsesek erakutsi dute. Eta oraindik ere asko dago ikasteko mundu horretan. Bueno, ohikoa da Gipuzkoa arraok egiten duguna, dela Hendaiara joan eta supermerkatuetan foak eta erosi eta pate asko guk behintzat etxean egiten dugu. Geroz eta erresagoa da, foa hon bat bilatzea kasu honetan, haunei ikartzen dik Jan Oiagarai. Jan, bai? Nungoa da, Jean. Bea frantsesa da, baina orain oinatik bizi da. Oinatik. Eta berak ekartzen di bere familiko gibel badugu, hemen ikusten duguna. Benetan hau da, baserriko oiasko bat izango zen bezala guretzako. Etxean hazitako ata batena. Hornitzaileekin benetan harreman aukezu, baina. Zure hornitzailea dira, ez dira azkenean klienteak, dira lagunak. Nik egunero erosketak egiten ditut, astelenetik larun batea. Egunero. Egunero gutezea? Asteko egun guztietan, egunero, etxetik atea eta lehenengo gauzagumeak eskolan utzita gero. Sukaldari asko ez dute egiten hori, Oitxura hori behize errekuperatuko gauza bat da, pixka bat gero gure bezeroi emateko kalidadezko osagaiak lortzeko erabakarra da. Telefonoz gauza asko galdu iten dira. Orduan, horniga, gure proveedorekin edo, hornitzaileekin izugarrizko harremana dauket, pertsonala eta baita profesionala ere. Hori da zure sukaldearen ardatzetako bat, ezta? Ardatzetako bat da produktua, eta beste ardatzetako bat da jolasa. Niretzako lana, beste dozin pertsonantzako bezala baita, bizia aurrera eramateko balio digun, modua da. Baina nire kasuan, lanaz aparte, jolasaren puntxu hori... Ondo pasatzeko. Bai, ondo pasatzeko. Divertitzeko sukaldean eta klitxetatio betiko rezeta horietatik atera, eta osagai onak erosi, eta horik prestatu jendearentzako. Oso ondo. Orduan, hau da, lehenengo gauza hartzen duna martxan. Gurina jungo da urtzen, eta urtzen dijoneran, sagarrare baita jungo da prejitzen. Oso ondo. Gero hain badauna daia, txekorraz bizuna, hone dozke 3 kilo. Hau da, txekorrana, esaten ditu bezala. Hau da, erdi partea mozten dugula, eta honitzen zaio izatxa, eta burualdea. Bi parte ditu. Orduan, guk ingo duguna da, izatx partetik, xafla, polit bat. Hau da, hau da guk jatetxen atatzen daun razioa. Iker, zu noiz hasi zinen sukaldean? Sukaldean hasi nintzen 17 urteekin. Goiz, eta era oso bitxi batean, nik beraldiko gogoan aukan sukaldean hasteko, eta bazean jatetxe bat, Goierrin, izugarri gustatzen zitzaidana, jatea jutea. Zein? Kuko. Nio. Hasi eta bukatu. Kuko jatetxea, zan nire gurasoekin juten nintzen jatetxe bat, hormaitzin zeona, ni izugarri gustua juten nintzen. Eta, egun baten pentsatu nola izu, hau da nire ofizioa. Amonak hainbeste erakutsita, hainbeste saiatuta. Amonaren eraginez ere, ezta? Eta orduan, esan, probatu inbehar dut. Eta orduan bere jatetxera joan. Eta lana eskatu zen. Eta lana eskatu nion. Eta berak esan zian, inoretzuela behar jatetxean, baina esan zian, ikasteko perrez bani meon, juteko ikastea. Eta udara batez, urte oso bat, ja? 3 urte. 3 urte. Francisco Javier Villanueva, nire lehenengo nagusia. Kuko hotela du oraintxe bertan, Zozaia
herrian, hor Naparron. Zozaia, herri zoragarria txiki-txikia. Bai. Eta denoi esaten dizu bintzet hauntza juteko, zati oso leku bulik da. Tarrekin ikasita, hasi nitzenan, eta han hasita gero, Benalmadenan egon nintzen lanen, Inaxiorekin, egon ginela hitzaiten... Muguruzarekin, zemoz Malaga alde hortan, ondo? Ondo, Malagan, zugarrizko esperientzien. Gaztetan gaina junda, entxe, ez? Lan pilo bat egiten duen, eta juerga pixka bat egaita. Playa gutxi, baina lan izugarri pilo bat. Nik Andaluzia asko guztaz, baina Malagaren naiz joten, nik Tarifa aldea joten ez, normalia. Bai, markatu txuan, hemen egitena da, gero ez pasatzeko, sagar honetan, saltoeatu duten sagar honetan gurinarekin, botatena da lehenengo kopa, Porto kopa. Porto, hau egin behar duguna da, guztiz, lurrundu bezala. Alkolak endu. Hori da, alkolak endu. Etxean ez ez usaitzen, baina izugarrizko usai. Bai, eta ze usai du? Ez dakit. Ez dakizu? Ez nizu jakin esaten. Oporto usaia da, ardo baten usaia duen berezitasun berdina, baina diferentzi nabarmen batekin. Da, gozoa. Gozo puntxu bat daukela. Orduan, hemengo alkohol guztia juten denean, jatzen dana da, oporto honek duen berezitasun gozotasun hori. Eta hori da, oso ondo joaten zaiona kasu honetan, foari. Horregatik egiten dugu lehenengo reduzioa, sagarra eta oportoarekin. Horixe da lehenengo gauzain behar duguna. Eta Malaga eta gero, nola joan zina? Malaga eta gero junitzena da Frantzira. Bernarren gana. Bai, Chateau Manier, izugarrizko jatetxe ona. Duela zenbat urte hori, duela 15 bat urte. Duela urazan 87. urtean. Baina, haindikan izarrak Euskal Herria etzian horren beste iritsi, ez da? Orduan hartzak eta... Hartzak egon zan orduan, eta orduan baita zeren Arbelaiz, berasategire bai. Bueno, bazeren, bai. Euskal Herrian beti ondia, baina... Goiz hasi zinan. Bai, oso goizetan, urazan, igual esango deunez, nire sukaldea hindu duen leku bat. Han erakutsi zidan, batez ere, zergaiti hori nork erakutsi dizu? Zergaitia nire kuriosidadek. Bai? Hori bida. Zergaitia ez etuzte inuko sukaldetan ikasten den gauza badanik. Gauza bat, kuriositatea bizitzaren ardatza, entzule maiteok. Ez benetan, Nire ustez, kuriositatea hori maukazu bizitzan, biziko zea hobeto. Poz zoriontsugo izango zea, lagun gehiago aukiko dituzu, ez benetan, kuriositatea oso importantea da, ze hori galtzen dezunean ja, erdi hilda zaude. Bai, historia da, sukalden, askotan egiten ditugula gauzak, esaten digutelako nola dian, eta ikeatio eta bizi guzti nola indialako. Niri beti gustatu izan dut zait, jakitea zeati da nola. Eta orduan, Eta gero zuk erabaki egin edo ez. Edo aldatu, edo nola aldatu. Hori da. Orduan hemen egin duguna da, oporto ondoren, salda pixka bat bota dut. Eta foa pixka bat bota diozu. Aragi salda pixka bat, foa ez. Eta, ze bota diozu? Ontxoak barkatu. Ontxo batzuk. Asi, foaren antzauka. Bai. Ontxua, foa eta sagarra dia niretzako, ontxua, sagarra eta oportoa dia, foa erantzako dijotzen osagerik oberena. Bueno, eta egiten deunen hau, ikusten duzu, Bai. Hau egiten deunen, daukeu... Ze kolore bitxia. Bai, saltxaren basea. Oso ondo. Mendugu saltxaren basea. Eta hori marduna da, itzaldu. Eta nahikoa? Orain bai, gero zartagian ikusiko dugu, urrengo pasoa nola dikon. Bueno, hemen imar duguna bain, plantxan. Bai, solomillo plantxan. Nera amonak esatezun, agragi egiteko xuban, Juanita amonak. Bai. Amaren amak. Zartagia, bero-bero. Eta goratzen zean txoak egin zen programan. Ez diozu botatzen ez dara? Ez diozu botatzen ez dara. Ia izi radikala. Ondo berotzeko, zartagia jartzen dugu inungo oizperik gabe. Eta solomillo eringo diuna da, gatza. Gatza aurretik alde hontatik bakarrik. Aurretik? Bakarrik alde batetik. Piperra hutsa. Eta, hau, gatza duen aldea, hemen txutzen dugu. Bai? Hau, hemen txutzen dugu. Bueno, hau, etxean, mesedez, apuntatu zazue, eta esaiazu zergaitik egiten dezuna. Bueno, gatzak egiten duenako, aragia duen salda edo, kasu honetan, odola. Atera, ez da? Atera, baina atera goraka, gatza duen lekura. Orduan, ez da ateratzen beraka eta ez da prejitzen baizik eta gorde egiten du. Goian jartzen dezunean. Goian jartzen dezunean, bai. Ulertu da etxean hori zer den, eta zartagiak beroa balimado eta koipeik ez balimadiu botatzen,
batek pentsako du, jo, itxetxe ingo da. Ba, ez. Antxoak bezala ez da itxasten. Ez da itxasten da gaina, Ez da izango zartaiak ona dialako. egin dezakezu etxen proba, edo kezuen zartaik txarrenekin. Bai. Aukera bakarra, ondo egiteko horrelaxe da. Olioi gabe, beak egaina ikatzali mazea hasten da botatzen koipea. Hasi da koipea Bai, botatzen. gazteatik, han egon ginen baserrin, goratzea, olanotarrak azitzen dituen da, eziten dituen zeatan txekorrak beti hiltzen dituen pixka bat beranduxago, ez 12 hilabetekin, ez urte betekin baizik. 15-ekin. 15, 14, Hori orduan, komentatu zen. pixka bat handixago diet. Handixago izatek, esan nahi do, grasa eta koipe Grasa pixka gehiago bat daukala. gehiago daukela infiltratu. Ikusten duzu, hau da, haragi baten euki behar don, gauza garrantzitsuenetakoa. Nik hori. Hau balima dauke eta janari ona eman bali diote, haragi horrek ez du inungo zeari. Orduan honi, egentzuna da, buelta eman. Eta honek egiten do, tueste honek egiten do, olioik, nola ez diun bota, bagitzen da tueste plantxeatu poli batekin. Bueno, hori izango nitzeke, solomio egiteko edo azpizuna egiteko lehenengo fasea. Pausua, gero beste bat egin. Bigarren fasea da, hemen baita hauei, eskalope hauei, Fuari, Fuari. gatza botatzen diozu. Bak ez dauki hainbeste garrantzik, eta hauei ja botatzen diot gatza, bi aldetatik, eta botako dio baita, piper hautsa. Eta hauek jarriko ditu, Piperrautxe ezinbestekoa da platera honetan, bai. bueno, piper hautsa Euskal Herritik kanpoa ezinbestekoa da. Bai, hori bai. Euskal Herrian baina iparraldean, leku asko. Frantzian leku Izugarri. Orduan hemen egiten dana da, guainin behar da, bi gauza gertatu behar die. Foa egiten dan, eraberen, solomilloa, jun behar da, foak soltatzen duen grasa hori, Koipe hori pixka hartzen bat eta absorbitzen eta pixka bat sabore hori hartzen. Eta, horregatik egiten dira batera. bai, Ados. jende asko egon ezkeo eta 10 bat pertsonako bazkari bat izan ezkeo, bizartagitan egingo ginutzen, pixka bat bizkortzeko. Baina pare bat pertsona edo 3 pertsonantzako horrela egiten da. Eta foa, egiten da, buelta eta buelta. Garrantzitsua da, foa egotea temperatura ambientean. Eta hori, nabarmentzen deu, Ikutzeakoan. hau egiteko posibilitatea daukeunen. Zema denbora utzi behar dugu. Ozkailuan balin badaukagu ordu erdi irekin. Okailu bali badaukeu, 4 bat ordu ozkailutik kanpo. 4 bat ordu, hainbeste? Bai. Hoi da, mantekila zea bat bezala. Mantekila bloke bat bezala da orduan. Foa, atera egin behar da ozkailutik beraz, Hau apuntatu etxean, eta 4 ordu utzi behar dugu. Bai, batako dut patatxo bat. Orduan, foa hau prestatuta daukeunen. Ikusten duzu, nola soltatzen duen grasa, horrekat izena do, foa gras. Higado, graso edo gibel koipetsua. Hori da, zeak, gibel honek duen berezitasuna. Aizu, Bernarrekin egon ondoren, nola joan ginen? Bernarrekin egon ondoren, berriz ere, Benalmadenan ezagutu nuen Inazio Muguruzarekin. Atalaiara. Irunera. Bai, Irunera. Han erakutsi zidaten, han etzan lana Frantzin bezala fina edo, han erakutsi zidaten lana egiten. Ardurak hartzen, eta ja pixka bat, negozio ontako behar diran, jakin behar dana. dena erakutsi zian Inaziok. Eta, bueno, Jatetxe bat eramateko ere jakin behar dana, ezta? asko. Sukaldea da, jatetxe bat eramateko, erabiltzen den parte bat. Ze itxura. Bueno, eta bain dator, pixka bat, plateraren, azken tokea. Hor oportoa zegoen, Bai? baina guainin berduna da, oporto garbia da deitzen zaiona. Bueno, Oportoa. egiten dezuna da aprobetxatu Oia, oporto nenek ekin behar duna koipe da hori. garbitzeko. Zartakia garbitzeko, eta zartaki honetan dare bi osagaien zapore guztia. Ados. Bai? Orduan. Ikusten dut, ja, Bai. reduzitu danen. Hartzen dugu lehen dio genduken saltxa, Oso ondo. bai? Aizu ikerralare, ze polita ez da, kuko nasi eta kukon bukatu. Bai. Kuko, nire nagusia zana kukoko, ez beti izaten zien. Honi saldu berdi honi jatetxea. Eta azkenen, erosi nio. Benetan, Hasieratik izati zuten hori, Hasieratik, eta gizan, oso gustoa nau, eta nire jatetxea da, Zure laugarren semian. bai. Eta formato, gehien gustatzen zaiten formato da.
formato pertsonala, jende gutxi sartzen da jatetxen, Bai, 30 gertukoa. pertsona, bai, gertukoa. Azkenean zure harremanak hornitzaileekin dira gertukoak. Bai. Nabaritzen da, telefono deietan, nabaritu da aste osoan zehar, Bai. nolakoa zean, Iker. Orduan, ikusten duzu irinik ez daukela. Ez? Baina bida ze potolito betzen dan, ze Eta hori lodiera. zergatik da? Hori da reduzioaren gati. Ados. Ontxoak lagundu itzen do, sagarrak bai. Eta hau, egiten dana da, Eta ez dezu irabiatzen, eh? ez. Irabiatu gabe. Eta hau, bueno, nik uste dut, Joentxe mareatu ikonetzen menduten. aste Mareatu hontako inez. plater, principalenetan, pixkat tokia emango dion plater.